Kaixo, gu Leidekaren eta Patriziak gara, eta gure proiektuaren aurkezpen txiki bat egingo ez dugu. Noria bat izan da. Jo dezagun, hiruhilabete honetan zure anaia, arreba edo lagunen baten urtebetetzea dela, eta opari bat egin nahi diozula. Ez duzu diru asko gastatu nahi. Horregatik zuk eraikitza izango da hoberena. Ikusten zen bezala, batez ere gehien bat egure zeina da, adibidez, zutabeak, gurpilak, oinarria eta abar. Mekanismoa egiteko ordea erabiltzen dugu bipolea, goma bat bipolo horiek lotzeko, biradera bat, eta burnizko ardatza erabili dugu. Eta ikusiko zen bezala ongi dabil. Gabinetea egiteko ordea erabili duguna da kartoia, eta kartoia eta gabinetea horiek itxasteko papera erabili dugu. Eta gore bai zenbat, alterezko zenbait gauza erabilitugu. Tornilloak, azkoinak, eskuairak eta bat. Uste genuen minua hobeto batea da, eta nahiko originala geratu zaigu. Eta honekin gure proiektuari bukera ematen jo.